lehendakari jauna, hezkuntza sailburua, sailburu orde Andrea, jaun Andreok, lankideok, egunon. Lehenik guzti-guztioi ongi etorria aurtengo eskola Iztunbila jardunaldira. Jardunaldi berezia, 25. urte horrena ospatzen ari garelako. 1986. urtean antolatu genuen lehendabiziko topagunea. Ordutik ona 25 jardunaldi, urterik urtera, utz egin barik, beti aurrez aurre, iaz virtualki egin arte. Eskola Iztunbilak beraz 25 urte bete ditu. Orduko erronka, oraingoa, ezagutzatik erabilerara. Euskararen legea onartu zanetik 40 urte beteko dira ikasturte hasi berri dugun honetan. 80ko hamarkadan hasita Euskal irakaskuntzak 40 urteko ibilbideo oparoa egin du. Hasiera xumeak izan arren, putzeetik abiatu baikinen, aurki jarri zen hezkuntza saila aditu, tekniko eta arituekin harremanetan. Lehen unetik izan ditu beraz, lege oinarri sendoak, antolamendu egokiak, aholkulari jakintzuak, eta uneoro neurtu izan ditu ibilbidean lortutako emaitzak. 81an Euskal irakaskuntzak bere ibilbidean lehen hamarkada bete zuenean, hainbat eta hainbat ikasle aritu eta gogotzuen esperientziak metatuz argitaratu zen Eskola Iztunbila liburua. Bai, ikasleriak euskara ikasten zuenaren evidentzia empirikoak izan ondoren, ume eta gazte jendearen mintza jarduera bihurtu zen, guraso, irakasle, aditu eta hezkuntza arduradunen kezka. Nola lortu hizkuntza sekienak bere hautuz, naturaltasunez, adin horretan bizi zituen edo bizi dituen espazio soziofuntzionaletan euskal hiztuna izatea, gelan, jolaslekuan, eskolaz barne eta eskolaz kanpo. 86an espiritu horrekin hasi zuen bere ibilbidea Ulibarri programak eta urte horretan egin genuen lehen Eskola Iztunbila jardunaldia. Mende laurdeneko ibilbidea egina du dagoeneko Ulibarri programak eta jardunaldiak. Gaurdaino, emankorra eta oparoa izan den trajektoria, bai ikasleriaren euskalduntzeari dagokionez eta bai eduki orokorren irakaskuntzaren arloan. Horregatik, 25. urte horren honetan, lorpen eta hutsegiten gaineko balantzea bideratu nahi da. Orain arte egindako bidea oparoa izan da, halere, ezin ukatuzkoa da ikasleria bere osotasunean aintzat hartzen dugunean, oraindik zer egin ugari gelditzen zaigula. Gure ikasleak euskal hiztun osoak eta eleanitzak bihur daitezen. Pandemiak agerian utzi du, inoiz baino argiago, eskolak gure ikasleengan, bai garapen kognitiboan, bai emozionalean eta euskararen erabileran betetzen duen paper garrantzitsua. Arnasgune bakarra, askotan, euskararen erabilerari dagokionez. Eta nabaria izan da, oso agerikoa eskola jarduna ikasleen arteko, ikasle irakasleen arteko eta familiekiko harremanak funtseskoak direla. Ezinbestekoak, ikaslek euskaraz ikasteko, garapen akademikoan aurrera egiteko eta oroar ongizate sozial eta emozionalerako esan bezala. Une berezi izaten den ikasturtea daukagu beraz aurrean, eta momentu honi begira, datozen urteetan pentsatzen, antolatu dugu topaketa hau. Jardunaldi honetan, ibilbide luzeko eta jakintza sakoneko islariak entzungo ditugu. Euren ikerketa eta gogoetak guztionzat inspirazio iturri izan daitezen. Eta jardunaldiari hasiera emateko, gaur gurekin dagoen lehendakari jaunari eszenatokira igotzeko eskatuko diot. Lehendakarian mesedez, zurea duzu hitza.
Sailburua, saila ordezkatzen duzuen goi arduradunok, Nafarroako gobernuaren ordezkariok, erakundetako ordezkariok, bertoratutako eta streaming bitartez jarraitzen ari zareten irakasleok, jaun Andreok, egunon. Ongi etorri Iztunbila jardunaldira hurbildu zareten guztioi, bai hemen zaudeten hori, beraz baita modu telematikoan jarraitzen ari zareten hori ere. Jin Kanins jauna, ongi etorri eta eskerrik asko. 25. urte hurrena ospatzen dugu, gaur momentu historikoa euskararen normalizazioan, eta baita ere pandemia garaian ospatzen duguna. Horregatik, lehenengo eta behin, pandemian zehar ikastetxeetan egiten ari zareten lana eskertu eta goraipatu nahi dut. Pasaden ikasturtea berezia eta zaila izan zen. Zuen ahaleginari eta kemenari esker ikasturtea gainditu genuen, era bikain batetan gainditu ere. Aurtengo hasiera ona izaten ari da baita ere. Aurrez aurreko eskolak bermatzea funtsezko gizarte zerbitzua bermatzea izan da. Hezkuntza, familia bizitza eta lana uztartu ahal izan ditugu, eta horrek gizarteari lasaitasuna eskaini dio. Izan ere, pandemiak agerian utzi du inoiz baino argiago, eskolak gure gizarte bizitzan betetzen duen paper garrantzitsua. Euskararen ikuspegitik ere nabaria izan da eskola jardunaren garrantzia. Arlo honetan, zuen ekarpena inoiz baino beharrezkoagoa da. Ulibarri programak dagoeneko ibilbide luzea du. Helburua beti izan da ikastetxetan euskararen ezagutza eta erabilera indartzea, gelan eta gelatik haratago ere. Jakin badakit, Ulibarri programan 400 ikastetxe inguru ari zaretela parte hartzen, horrek esan nahi du tinko jarraitzen duzuela erronkei, ilusioz, helduz eta egoera berriei aurre eginez. Egoera eta erronka berriak aurrez aurre ditu. Agertokia geroz eta globalagoa da, beraz, euskara eta horren bestez euskal kultura hurrengo belaunaldiei ahalik eta bizien transmititu behar diegu. Zeregin horretan, hezkuntza sistema sozializazio gune garrantzitsua da, bai gaztetxoak hezteko, baita belaunaldien arteko transmisioan eragiteko. 40 urteko ibilbidean hezkuntzan eraldaketa nabaria gertatu da. Duela ia 40 urte, Legebiltzarreko gehiengo zabal batek euskararen erabilera normalizatzeko oinarrizko legea onartu zuen. Euskararen legea eredugarria izan da. Bere onarpen zabalagatik, 40 urte igaro ostean indarrean jarraitzeagatik, eta eremu estrategikoak, erakunde publikoen betebeharrak eta guztion eskubideak argi adierazteagatik. Testuinguru horretan, Euskadin eman den irakasleriaren euskalduntze prozesuak ez du munduan parekorik izan. Harro egon behar dugu, orain arte lortutakoarekin, eta aurrera egiten jarraitu behar dugu. Euskararen jabekuntzak ez dakarrelako bere zerabilera. Gakoa da, oinarri sendo bat izatea eta estrategia, konpromisoa eta ibilbidea partekatzea. Hori da baita ere, hezkuntza hitzarmenaren xedea. Asteburu honetan, eragile eta aditu ugarik ikuspuntu ezberdinak trukatu dituzue. Gure hezkuntza sistema datozen urteetan, zutabe sendoetan kokatu dadin. Herri erronka dugu esku artean, hezkuntza sustatzea, eguneratzea eta hobetzea. Este fin de semana, Eusko Ikaskuntza y el Departamento de Educación nos han ofrecido un marco para compartir una reflexión sobre el futuro de la educación. Nos encontramos ante una oportunidad. He reconocido el esfuerzo realizado para mantener la educación presencial a lo largo de la pandemia. Ha sido un ejemplo de la capacidad y tenacidad de la comunidad educativa vasca. Este ejemplo nos permite compartir las lecciones aprendidas y trabajar juntos por un pacto educativo,
hezkuntza hitzarmena, con el objetivo de seguir mejorando nuestro modelo. Es una oportunidad que debemos seguir trabajando juntos. En esta primera fase, escuchando. A continuación, tejiendo con discreción los acuerdos que nos permitan avanzar en un modelo adecuado a la nueva realidad y capaz de responder a los retos de la educación futura. Tras las enseñanzas de la pandemia, estoy convencido de que vamos a ser capaces de avanzar desde el consenso, capaces de responder al reto que supone la actualización y mejora de la educación en Euskadi desde el acuerdo en positivo. Amaitzera noa. Jardunaldi hau, aipatu dudan berriztatze eta etorkizun senaz antolatu duzue. Ekarpenak, mahai inguruak eta ikastetxeetako esperientziak izango dituzue eskura. Adituen artean, hizkuntzen didaktikan eta eleaniztasunean, James Cummings, Torontoko irakaslea eta nazioarteko aditua dugu gurekin. Aukera paregabea guztionzat eta argi esango dizuet, baita niretzat ere. Arreta eta interes handiz entzungo dut bere ondorengo hitzaldia, beraz, eskerrik asko Cummings jauna eta eskerrik asko bertoratutako eta telematikoki jarraitzen ari zareten guztioi. Egun ona izan dezazula.